Jarraian, azkeneko udalbatzan, Beasaingo udal gobernuak gizarte larrialdi laguntzen inguruan hartutako erabakiaren berri emango dizuegu. Gizarte larrialdi laguntza, izenak diren bezala, oinarrizko laguntzak edo estaltzeko laguntzak dira eta kontzeptu ezberdinetan ematen dira. Etxebizitza gastuak, energi gastuetarako eta ikastaro edo formazio garraio gastuetarako. Gizarte larrialdi laguntzen eskumena jaurlaritzarena da, hau da jaurlaritzak diru bat ematen dio herriari eta honek kudeatzen ditu, eta aurtengorako jaurlaritzak bi kontzeptuetan edo igoera proposatu du. Energi gastuetarako eta alokairu gastuetarako gehienezko kopurua igo egin du, hauen garestitzea dela eta, Aurtengoan, Beasaingo udalari 158.000 euro eman dizkio, iaz baino 20.000 euro gutxiago, eta azken udalbatzan Beasaingo udalak 20.000 eurotako ekarpen hori adostu zuen iazko kopurura iristeko, naiz eta jakitun izan, agian ez zirela nahikoa izango herritarrek izan zitekeen beharrak edo estaltzeko. Gainera, beraien irizpidetan ez ziren alokairu gastuetarako eta energi gastuetarako gehienezko kopuruetara iritsi, hau da, lehengo urteko oinarriak mantendu ziren, ez zen igoerarik onartu. Tamalgarria iruditzen zaigu, udalbatzaro edo obretara edo zementuetara bideratutako aldaketa, kreditu aldaketa etengabeak ikusten ditugunean, udal gobernu batei ez ikustea benetazko borondatea, beraien herritarrek izan ditzaketen beharrei erantzuteko. Zentzu horretan, EH Bildutik guztiontzat aldarrikatzen jarraituko dugu eta inongo herritarrik atzean utziko zituen politikak sustatzen jarraituko dugu.